Egunon, jaunak bere etxera eta bere maira bildu gaitu. Atseben egunak on egiten digu eskerronez biltzeko, bere ontasuna eta maitasuna eskertuz. Pake giroan eta otoiz lasaian, Kristorekin bat eginez eta igandea ospatuz. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zugurekin. Zenide maiteok, aitor ditzagun geure pekatuak, misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Jesus jauna, bihotz urratuak salbatzera bidalia. Erruki jauna, Jesus jauna, bekatariei dei egitera etorria. Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, geure alde otoitz egiteko aitaren eskuinaldean zaituguna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti saltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara.
egin dezagun otoitz. Oi jainko, sugan itxaroten dutenen indarra, entzun bihotzonez geure otoitza, eta zugabe gizakiaren aulezia ez baita ezertarako gai, emagozu beti zeure graziaren laguntza, zure aginduak betez, zuretzat atsegingarri izan gaitezen, gogoz eta egitez. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Lectura del libro del Éxodo. En aquellos días llegaron los hijos de Israel al desierto del Sinaí y acamparon allí frente a la montaña. Moisés subió hacia Dios. El Señor lo llamó desde la montaña diciendo: Así dirás a la casa de Jacob, y esto anunciarás a los hijos de Israel. Vosotros habéis visto lo que he hecho con los egipcios y cómo os he llevado sobre alas de águila y os he traído a mí. Ahora, pues, si de veras me obedecéis y guardáis mi alianza, seréis mi propiedad personal entre todos los pueblos, porque mía es toda la tierra. Seréis para mí un reino de sacerdotes y una nación santa. Palabra de Dios. San Paulo apostoluak erromatarrei egindako gutunetik. Zenideok, oraindik pekatupean indargabe geudela, Kristo jainkoak erabakitako garaian, gaiztoen alde hiltzen. Nekez onartuko luke norbaitek pertsona zuzen baten alde hiltzea. Hala ere, pertsona on baten alde baliteke norbait hiltzeko prest egotea. Baina Kristo artean gu pekatari ginela hiltzen gure alde. Honela erakusten du jainkoak guri digun maitasuna. Orain, jainkoak Kristoren odolaz zintzotzaz hartu gaituelarik, zenbaitez gehiago ez ote gaitu salbatuko zigorretik beraren bitartez. Ezaigilerarik jainkoak berekin adiskidetu baginduen bere semearen heriotzari esker, zenbatez gehiago behin adiskidetuz gero, ez ote gaitu salbatuko haren biziari esker. Haren gehiago, arrotu ere egiten gara jainkoaz, Jesukristo gure jaunari esker.
Honen bitartez, jainkoarekin adiskiditzea iritsi baitugu dagoeneko. Jaunak, esana. Jauna zorekin Jesucristoren evangelioa San Mateoren liborotik En aquel tiempo, al ver Jesús a las muchedumbres, se compadecía de ellas, porque estaban extenuadas y abandonadas como ovejas que no tienen pastor. Entonces dice a sus discípulos: La mies es abundante, pero los trabajadores son pocos. Rogad pues al Señor de la mies que mande trabajadores a su mies. Llamó a los 12 discípulos y les dio autoridad para expulsar espíritus inmundos y curar toda enfermedad y toda dolencia. Estos son los nombres de los 12 apóstoles. El primero, Simón, llamado Pedro, y Andrés, su hermano, Santiago, el de Zebedeo, y Juan, su hermano, Felipe y Bartolomé, Tomás y Mateo, el publicano, Santiago, el de Alfeo, y Tadeo, Simón, el de Caná, y Judas Iscariote, el que lo entregó. A estos 12 los envió Jesús con estas instrucciones: No vayáis a tierras de paganos, ni entráis en las ciudades de Samaria, sino id a las ovejas descarriadas de Israel. Id y proclamar que ha llegado el reino de los cielos, curad enfermos, resucitad muertos, limpiad leprosos, arrojad demonios. Gratis habéis recibido, dad gratis. Jauna que sana. Es Urtean zeharreko 11. igandean biltzen gera. Gaurko evangelioan Jesusek 12 apostoluak aukeratzen ditu. Jatorri, ofizio eta famili desberdinekoak. Batzuk bai anaiak dira, baino gehien danak jatorri desberdinekoak etorrita dira. Eta aukeratzen ditu bidaltzeko. Eta bidaltzen ditu binaka. Eta agindu hau esaten die beitu, gentilei ez joan, gentilen gana ez joan, eta gentilen gana ez joan, eta Samarian dagoen lurraldera, ere ez. Jun zaitezte, Israel dar herrien galduta duden pertsona hoien gana. Eta haien gana joaten dira. Zergatik ez da juten, edo zergatik Jesusek esaten die ez juteko
gentilei eta Samariarrei. Zergatik, gero bera jungo salako ezta? Alde batetik hori. Eta bestalde, evangelioaren hasierakin lotuta dago, ezta? San Mateo, bere evangelioa idazten azten danen, eta bere ekipoakin edo jarraitzaileekin idazten azten danen, aitzen ditu nola Romatik, Efesiotik, Korintotik, notiziazkoa iristen diela, elkarte handiak eta sendoak daudela. Eta konturatzen da, Israelen, Palestinan, bertan idazten du evangelio hau, nola bere etxean, kakotxartean, bere lurraldean, nola hau talde zen hau, elkarte hau ez da sortzen. Eta pentsatzen azten da, ez? Zergatik ote da? Beste herritan, Roman, Efeson, Korintion, Tesalonikan, herri horietan elkarte handiak, kristau handiak pilatzen dira, eta sekulako elkarteak sortzen dira herri horietan. Eta Israelen eta Palestinan ez. Eta konturatzen da, horretxegatik askotan bere evangelioa hau azpimarratzen du, ezta? Artzain bezala daude, ez? Garai hartain, artzainak ez ziren bakarrik erlijioso alderdi ikutzen zuena, baizik eta ikutzen zituzten herri bateko bi alderdi nagusiak, erlijiosotasuna eta politikoa, soziala zan. Beraz, hori ere garai hartan pasatzen zan, ez? Garai hartan Israelen, Palestinan, ez zeuden artzaiak, jainkoai, hoi herriai gauz onak esaten ziena, ez? Baizik eta norberaren probetxurako ibiltzen zienak, ez? Horretxegatik esaten du evangelio honetan behitu lan asko daukagu aurretik, lan handia dugu. Eskadezai-egun gure jangoikoari, bidalditzala langileak bere ustara, ez? Eta gaur akaso baitare gu ere eror gaitezte pentsamentu horretan, nola beste leku batzutan, hainbesteko debozio, hainbesteko fedea, eta gure herri honetan, gaztik aldago. Askotan ez, oain egun hauetan Madrideko, Bartzelonako eta Kanarietako esperientziekin, Atxe Santuak izan duen esperientziakin, eta askotan nahitu izan, eta gazteak gure artean nun daude. Hor bai, telebistan bai, baina eror gaitezke hortan baitare, ez? Gure jangoikoak esaten digu, bitu, gazteak, jendea, elkartea bada, baina ez da dana Israel, ez da dana Palestina, ez da dana Gipuzko, baizik eta Eliza gerota zabalo dijoa. Eta hoxe ulertu dezagula, ez? Geure Eliza, geure probintzian ez dala kokatzen bakarrik, hemen gaude, egia da, baina geure Eliza unibertsala da, ez? Katolikoa da, ez? Hoxe eskatzen diogu gure jangoikoari, ulertu dezagula Eliza katoliko batean gaudela. Eta horrek eman dezaigula gutako bakoitzari, Elizangatik eskatzeko. Ez bakarrik Gipuzkoagatik baitare, baina Eliza guztiagatik. Danok behar dugu, Elizaren Elizan hartzain onak edukitzea gu lagundu alizateko eta guri bidea erakusteko. Hoy nos situamos en el Evangelio de Mateo, en donde llama a los discípulos y los llama para ir a proclamar el Evangelio a las ovejas descarriadas de Israel. Y al principio le dice en el Evangelio, les dio toda la autoridad a los apóstoles.
¿Y toda la autoridad qué quiere decir? Que pueden curar enfermos, resucitar muertos, limpiar leprosos y arrojar demonios. Y eso es propio de Dios, es propio de Jesucristo. Pero por esa autoridad que Jesucristo da a los apóstoles, por esa autoridad que Jesucristo da a la Iglesia, lo que hacen los apóstoles, lo que hace la Iglesia, es propio de lo que hace Jesucristo. Suena un poco raro, ¿eh? Pero es así. Nos lo dice Jesucristo, le dio toda autoridad a los apóstoles para que hicieran el bien al pueblo que estaba en manos suyos. Pues hoy le pedimos al Señor que esa autoridad que han recibido nuestros pastores y que también nosotros, no como pastores, sino como miembros, como hijos e hijas de la Iglesia hemos también recibido, que la pongamos no para interés propio, sino para interés de Cristo Jesús y su evangelización y nuestra misión, que no es otra que proclamar que Jesucristo está vivo, que Jesucristo nos ama y que Jesucristo, el anhelo de Jesucristo, es que estemos todos con Él, que seamos uno en el uno. Eta zenide maiteok, aitor dezagun geure fede sinismena. Sinisten dut jainko aital guztidun zeruluren egilea, sinisten dut haren seme bakarra Jesukristo gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu, eta Maria Virginagandik jaio zena, Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta biratua izan zena, infernotara jetxi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jainko aital guztidunaren eskuinaldean jarriri dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Zenideok, egiogun otoitz guztia ezagutzen duen jainkoari, berak badaki eta gizakian beharrak zein diran. Egin dezagun otoitz Elizaren alde, jainkoak gure jaunak sendo dezan, zatiketa guztiak urrun ditzan eta munduko kristau guztien otoitzak entzun ditzan. Eskadi ezaiogun jaunari. Oremos por los gobernantes de nuestro pueblo y de todo el mundo, para que Dios les conceda sabiduría y fortaleza, y gobiernen al pueblo que tienen encomendado con paz y justicia. Roguemos al Señor. Egin dezagun otoitz, etxetik urrun daudenen alde. Jaunak etxera pozik itzuli eta familiarekin elkartzeko doaina eta zoriona eman diezaien. Eskadi ezaiogun jaunari.
Oremos por todos los que estamos aquí reunidos y también por quien preside esta celebración. Que el Señor escuche nuestra oración y que nuestras súplicas sean siempre de su agrado. Roguemos al Señor. Hau dana eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Nideok egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Hoi jainko, orain eskaintzen dizkizugun doaietan, bizitza honetarako janaria eta bizi berriaren sakramentua ematen dizkiozu gizadiari, bere izaera bikoitzerako. Egizu geure gorputzarimak ez daitezela inoiz ere laguntza hori gabe gerta. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zorekin gora bihotzak eskerra jangoiko gure jaunari Egoki dabai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak matea jauna eta guzti santu, jainkoal guztidun beti erekorri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Berak, gure artean jaioz, gizon emakume berri egin gaitu. Gurutzean hilez, geure bekatuak ezer estu ditu. Hilen artetik piztuz, betiko bizia eman digu. Eta zugana igoz, aita guzti santu horri, zeruko ateak zabaldu dizkigu. Horregatik aingero eta santu guztiekin batean, beti eta beti abesten dizugu goratzarre hau.
Santo eres en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiques estos dones con la fusión de tu Espíritu, de manera que se conviertan para nosotros en el cuerpo y la sangre de Jesucristo, nuestro Señor, el cual, cuando iba a ser entregado a su pasión, voluntariamente aceptada, tomó pan, y dándote gracias lo partió y lo dio a sus discípulos, diciendo: Tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo, que será entregado por vosotros. Berean, afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oregarri. Hau da sinismenaren misterioa. Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y la resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación, y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue la unidad a cuantos participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Oro bat izan gogoan jauna, eren egun mundu honetatik zuregana eraman duzun, Edurne, Oru Esagasti, zeure zerbitzaria. Heriotzan zure semearekin bat egin duenez gero, piztueran ere berarekin bat izan dadila. Eraberean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Telmo, Lolita, Jesus Mari, Eulalia, Miren, José Ignacio, Matilde, Diego, Lucía, Agirre Albizu familian hildako zenideak, José Luis, María Ángela, Arkaitz, Marijo, Jose eta Rosario, eta Narciso eta Lide. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegaren argitan. Errukizak izki borraingo guztiok betiko bizi eritxi ezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gortzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin bategan, ospeta haintza guztiga, gizalde eta gizalde guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan zure izena, eta hemen zure reinoa. Zeruan bezala
Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik. Emaguzu pake agurugunotan, zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta astu aldietan zendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorreko den zai gaudela. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles, la paz os dejo, mi paz os doy. No tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia, y conforme a tu palabra concede la paz y la unidad. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Jaunaren pakea beti zorekin. Ema Josue pakea alkarri. Hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontxua jaunaren maira deituak.
egin dezagun otoitz. Hartu dugun sakramentuak, fededunok zurekin bat garela adierazten duen bezala, egin dezala Elizaren batasuna, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Ohartxo bat bedeinkapena jaso aurretik, datorren ekainak 26an, ostirala, arratzaldez, 8:00 gutxitan, hemen otoi txiki bat egingo dugu, eta gero 8:30 parrokiko afaria egingo dugu. Nahi dezuenak, sakristian apuntatzeko aukera dezue. El próximo 26 de junio, viernes, a las 8:15 celebraremos aquí una oración con motivo de dar gracias por este curso, y a las 8:30, poco más o menos, celebraremos la cena parroquial. Quien se quiera apuntar, está en disposición en la parroquia la hoja para apuntarse. Bedeinkapena jasotzen dugu. Jauna zurekin eta bedenka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santoak. Amen. Zoazte jaunaren pakegan. Eskerrik asko etorri izaten guztioi, zaindu zaitezte eta igande eder bat izan dezazuela. Eskerrik asko, hau etzeon gidoien, eskerrik asko, egun on bat izan dezazuela.